Linea murrizketen kaleratzen zerbitzuaren prekarizazioaren eta langileen aurkako jarrera iraingarrien aurka mobilizatu dira. Goizean katenariari eragin dion matxura elektriko baten ondorioz, Gasteiz tranbia zerbitzurik gabe geratu da. Landaberde geltokian gertatu diren matxurak zerbitzuz kanpo utzi ditu tranbiaren linea guztiak. Goizeko 8etan hasi dira konponketa lanak eta Euskotrenen esanetan, zerbitzua Euskal Trenbide sareak konponketak amaitzerakoan jarriko da berriro martxan. Zerbitzuaren etenaldiak ezustean hartu ditu tranbiaren eguneroko erabiltzaileak, taxi zerbitzuak edo autoak erabiltzera edo oinez joatea behartuz. Izan ere, Tubisaren lehen lan etenaldiarekin bat egin du matxura honek, hiria ia garraio publikoa goizean erabiltzeko aukerarik gabe utziz. Hori ez gain Mekaner eta Klabistako langileak ere Eusko Legebiltzarraren aurrean manifestatu dira goiz honetan arriskuan dauden 398 lanpostuak babesteko Mikel López de Ziordia. Klabista eta Mekaner enpresako langileak Gasteizeko Eusko Legebiltzarraren aurrean manifestatu dira euren egoera salatzeko. Klabista enpresa Laudion kokatuta dago eta Parter Kapitalen eskuetan dago gaur egun. Suitzako inbertsio funtsak enplegu erregularizaziorako espedientea martxan jarri zuen 254 lanpostu arriskuan jarriz eta naiz eta espedientea epaiaren aginduz etenean dagoen Guardian enpresaren lantegiaren lurzoruaren jabetza aldatzearen ukoak Klabistaren eskualdatzea ekiditen du. Bestalde, Stellantisek irailean adierazi zuen Urdulizeko Mekaner lantegia 6 hilabete barru itxiko zuela, 254 lanpostuen suntxiketarekin. Mekanerreko langileek lantegiaren bideragarritasuna babesten dute, adieraziz bai Mekaner zein Stellantisek 2022 emaitza positiboekin amaitu zutela. Bi enpresen kasuan, guztira 388 lanpostu daude arriskuan. Honen aurrean, langileek Eusko Jaurlaritzaren esku hartzea beharrezkoa dela defendatzen dute. Eta Gasteiztik bestelako gai batzuei helduta robotika eta bideojoko tailerrak, erakusketak eta bideojoko txapelketak dira besteak beste Gazte Gaming gaztentzako espazioak abendurako aurkeztu dituen ekintzak ekimen honen lehendabiziko urteurrena ospatzeko Special Weeks deituriko ekitarau berezia aurkeztu dute hain justu ere. Gazte Gaming gazteentzako espazioak Special Weeks jardunaldiak aurkeztu ditu ekimenaren lehen urteurrena ospatzeko. Arkade joko bat sortzeko, dado elektrikoak eraikitzeko, edo aztarna digital irakurgailu bat egiteko tailerrak eskainiko dira besteak beste. Desde el Servicio de Juventud hemos organizado esta iniciativa denominada Special Weeks para que los y las jóvenes puedan descubrir el emocionante mundo de la creación de minijuegos, explorar la construcción de entornos virtuales y conocer máquinas de videojuegos de otras generaciones, siempre con el objetivo claro de un uso responsable del juego. Gainera, robotika munduan hasteko aukera eskainiko dute mikrobit mekanum erabiliz. Roblox bitartez bideojoko txiki bat egiteko tailerra eskainiko da eta 80garren hamarkadako bideojoko retroetara jolasteko aukera egongo da arkade makina erakusketa batekin. Tailerrez gain, Fall Guys eta FIFA txapelketak jokatuko dira. Ekintzak abenduaren 16tik 29 bitartean burutuko dira eta 12 eta 18 urte bitarteko gazteei egongo dira zuzenduta. Arkade erakusketa izan ezik, hau adin guztietarako izango da. Ekintza hauetan parte hartzeko Gasteizeko udaleko webgunean izena eman beharko da abenduaren 11tik aurrera. Eta honekin kulturarloan murgilduta aipatu dugu Lerroburuetan ere Durangoko azokaren osotasuna indartu eta berretsi izana nabarmendu du Gerediaga elkarteak igande honetan Landakoko ateak ixtear zirenean egindako balorazioan. Bada hain justu Beñat Gaztelurrutia Gerediaga elkarteko koordinatzailea dugu kameraren beste aldean Durangoko azokaren balorazioan sakontzeko. Kaixo Beñat. Kaixo, egunon.
Bai, tira, jada iragan edizioan aurreratu zenuten nola online modalitateak pertsianak jaitsiko zituela eta modu horretan zuzena izan da urtengo aldirako proposamena azoka presentzial osoa. Beste behin ere arrakastatsua suertatu da, ez da? Zer duzu azpimarratzeko 58. azoka hontaz, Beñat? Bai, atzo egiten genuen valorazio, ez da? Azoka jendetsua izan da, batetik, gero badakigu erakusketariekin eta partekatu ditugun gogo eta valorazioetatik, ondo lan egin dutela, horrek ere posten gaitu, baina batez ere, azpimarratu nahi dugu, azoka landako gune handi horretatik harago ere badagoela, eta bisitariek azoka bere osotasunean bisitatu dutela. Badakigu guneetan egin ditugun aurkezpenetan jende asko izan dela. Badakigu gainera webgunea bisitatu duten 10-tik 4 pikuki erdiek egitaragoa bisitatzen dutela eta egun osoko bisitak izaten direla eta lehenengo landako gunetik pasatu arren gero aurkezpenetara joaten direla, ez da, bisitariak. Eta horrek erakusten du, azkenengo urteetan insistitzen eta ekinean eta aurrera ateratzen ari garen azoka eredu hau indarra hartzen ari dela eta indartuta irten dela aurtengo azokatik. Fantasia da lelopean burututako aldi honetan gainera gaztek protagonismo handia hartu dute, izan sortzaile edota kontsumitzaile. Inoiz baino gazteagoa izan alda zuen buruz aurtengo azoka, hau egia da gazte eztandak ere bigarren aldia bete duela aurten, horren gainean zein balorazio egin duzue? Valorazio baikorra egin dugu, ez da? Gazteei buruz hitz egiten dugunean, gazteak azokan beti egon dira, ez da? Badago belaunaldi oso bat, belaunaldi sortzaile oso bat, lanak argitaratzen eta proposamen berriak egiten ari direnak, oso lan mamitsua gainera eta kalitate handikoak, orduan erakusmaietan, liburu zein diskoen atzean eta bestelakoen atzean ere bai, belaunaldi berri oso bat dago, ez da? Akaso guk nahi genituen bisitarien artean ere bai. Hau, ez dakit, igual neure impresio bat izango da, baina baldintza demografikoak ere uste duni badaukala bere eragina, ez da? Gazteak kopuruz gutxiago dira eta batzuetan ikusezinak ere badira, edo ez ditugu ikusten, baina ibili badabiltza bazter askotan, ez da? Guk esan nahi genien Durangoko azoka euren tokia ere badela, etorri daitezela hartu dezatela euren lekua, eta haientzako erakargarriak izan daitezken gauzak programatzen alegin du gara, eta uste dut asmatu dugula, gazte estanda egunean gazte asko ikusi zen, eta oroar gazte asko ikusi da urten azokan, alde horretatik posi daude. Baina hau ez da ben amaitzen, hau datozen urteetan ere gonbite hori egiten jarraitu beharko dugu. Bai, ez da gainera aipatu duzun demografiaren faktore horrek ere beste hainbeste pista emango dizkigu agian datozen urteetan hasieran ere tarteka aipatu zuez nola salmenten partetik arrakastatsu ere izan den aurtengo aldi hau eta horrekin lotuta ere aipatu izan duzu esanguratsua badela interesa sortu duten gaien anistasuna, ez da? Bai, hau erakusketarekin partekatu ditugun gogoetetan aipatu da, ez da? Azokara datorren bisitariak batzuk oso argi daukate zerren bila datozen, baina, eta beste batzuk arakatzera datoz, eta zerbait konkretuaren bila datorren ere gero begira ibiltzen da. Eta erakusketariek aditzera eman digutena da, beren azalpenak eta interes handiz jarraitu dituztela, eta azoka bat bizitatzera etortzen da jendea, erosketa konkretuak egitera baina, ez da? Gero jakina, ez da posible, ez da guztietatik zerbait eramatea etxera, baina jakin horrekin datorrela eta gu datu horrekin geratzen gara. Guk uste dugu bizitarik konstientea daukagula, badakina nola datorren, eta badakina gainera hor euskal kulturgintzaren aterrizaje bortitz bat dagoela eta edentarik aurkitu dezaketela. Eta gero gainera ikusi da interes hori edatzen dela gainerako guneetara, ez da aurkezpenek eduki duten arrakastarekin. Orduan, hoxe nabarmenduko genuke. Bai, ez da oraintxe baita ere ez, landako gunetik aparteko beste guneak aipatu dituzula, beste zerbait azpimarratuko zenuke aurreko aldiarekin konparatuta ez, hainbat dira gune horiek ez izan irudienea, ezena tokia, sagu ganbara esaterako?
Bai, egunen inguruan, aipatu daiteke online denda bazterran utzi dugula, hau ere esaten ibili gara azkeneko asteetan, eta uste dugu horretan asmatu egin dugula, erabakia guztiz koherentea dela iruditzen zaigu, aurrez aurreko azoka baten apustu egiten dugulako, eta uste dugulako azoka saltokia baino gehiago izan behar duela, ezta. Biztan da saltokia motorra dela, eta landako gune hori espalego azokarik elegokela, baina hor ezin da amaitu azoka, beste guztia ere hor dago, eta gu ere aldarrikatzen ari gara ara joan den urteetan, eta berriz ere esan dautzi nahiko genuke bai. Orain, azokaren olatuari jarraiki, zunon handa ekimenarekin bat egiteko gonbita luzatu duzuen, enteratu ez denarentzat behinat zertan datza egitasmo honek? Bai, zunon handa orain 3 urte martxan jarri genuen egitasmoa da, azoka amaitu eta hurrengo gunean hasten den egitasmoa, izena berak esaten du zunon handa, zuzeuden tokian egongo da Durangoko azoka, eta hau da Euskal Herriko liburu saltokiekin egiten dugun elkarlan bat, ezta? 88, 90, Euskal Herriko 90 liburu saltokik eman dute izena, saltoki guzti horietara Durangoko azokan aurkeztu diren nobedadeen lote bat bidaltzen dugu, ikusgai jartzen dute, eta gero gainera horietako 30 bat liburu saltokitan aurkezpenak egin ditugu. Hau da, Durangoko azokan aurkeztu diren nobedade horietako batzuen aurkezpenak, eta alegin gara gaina aurkezpenak, kultura ekitaldi kutsua izan dezaten, edo saio kutsua izan dezaketen, eta erakargarriak izan daitezen. Eta hoxe, gaur hasita, datorren astebetean izango dira 30 aurkezpen horiek. Bada hortxe gonbita eginda eta bukatze aldera kulturzaleek badute dagoeneko datorren urtean agendan gordetzeko data. Ez da, abenduaren 5-tik 8 egingo da Durangoko azokaren 59. edizioan, azken honetan gailendu den ereduaren jarraipena izango da? Bai, jakina, egun bat gutxiagorekin, lau eguneko azoka geratzen zaigu, hauek dira egutegiaren kapritxoak, tarteka, urte batzuetarik behin, 5. laukoa egitea beste aukerarik ez dago. Eta, badakigu zailtasun batzuk izango ditugula, egiten diren aurkezpen guzti horiek 5 egunetan sartu ezinik ibiltzen gara, 4 egunean ia zer asmatzen dugun, ez da, eskabide guzti lekua egiteko. Eta, egun kopurua gora bera, azoka eredu honi eutxiko diogu, orain tokatzen dena da, azoka oiztea, atzo amaitu zen, baina lana ez den amaitu, azoka izteko oraindik hile batzuk behar ditugu, balorazioak egin behar ditugu azokan parte hartu duten eragile guztiekin, bai antolakuntzan laguntzen digutenekin, erakunde publikoekin, pribatuekin ere bai, babesleekin, azokako eragileekin, parte hartzen, estana jartzen duten, erakusbaina jartzen duten guztiekin, eta gero ikusiko dugu, datorren urterako zer berrikuntza ekarri barren, edo zein hobekuntza hobeto esan da, ezta? Eta horren arabera, ekingo diogu antolatzeari hile batzuk barru. Bada, orain orduan, aurtengoa itxi, urrengorako asmakizunak asmatu, eta honekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, eskerrik asko gurekin tartetxoa konpartitzea arren bainat eta urrengora arte. Eskerrik asko, Karolina. Agur. Eta azokan jaso direnez, gaurko albisterekin bukatu baino lehen, Arantzazu 36 zentimetro 5 mende herri bat lanak argia ikusi du. Peio Sarasuak zuzendutako ikusentzunezko lana Arantzazuko ondarea ezagutzera emateko Arantzazu Lab fundazioak abiatu duen etapa berriaren parte da. Frantziskotarren lekukotzak bizi istorioak inoiz jaso gabekoak jasotzeko egitasmoa abiatu zuten duela ia 2 urte, eta horren emaitza argitara atera dute. Durangoko azokan proiektatu berri duten, baina 2024an dokumentalak Euskal zinemetan eta herri antzokietan egingo du bere bidea. Arantzazula bezala gure egitekoetako bada Arantzazuko ondarea eraberritzeko, gizartzeratzeko prozesua bultzatzea eta koordinatzea. Eta orduan hor ikusten genuen gabezia bat,
Arantzazuko ekarpen ezberdinak, ekarpen espiritualak, baina baita ere ekarpen sozialak, ekarpen kulturalak, batetik jasotzeko eta bestetik gizarteratzeko. Eta ondareak, kasu honetan, erreparatu genion ondarei materialari, ze ikusten genuen bazirela frantziskotarren eta arantzazu oso gertutik bizi duten pertsona batzuen lekukotzak, bizi istorioak, testigantzak, jaso gabeak zirenak, ez? Hortaz, hori jaso nahi izan dugu, arantzazu dokumentala sustatzerako orduan, ulertzeko arantzazutik egin den ekarpena, artean, herrigintzan, kulturgintzan, euskalgintzan, eta hori batez ere gaur egungo belaunaldiek eta arantzazurekin halako lotura izan ez dutenei ezagutzera emateko. Nik uste, jende askok ez dula arantzazu ezagutzen, adin batetik hanbera areta gutxiago, orduan, nik uste, aitortza bat ere badala, bere egin duten lan hori eta herrigintzari egin duten lan hori jasotzea. Jasotzen ez dena, galdu egiten da, eta holako gauzak egiteko beti gabiltza berandu. Beti hiltzen da jendea, desagertzen da, eta hor joaten da historia, hori da razoitako bat. Eta dokumentalean kontatzen dena, batez ere, frantziskotarrek, kasu honetan, herrigintzan indituzten ekarpenak, arlo sozialean, kulturalean eta espiritualean, eta dokumentalak bizati ditu, lehenengoan aurkezten ditugu frantziskotarrak eta egin bizitza aukera, ulertu berdalako zergaitikan fraide batzuk, normalen irudikatzen dituguna konbentoko erlijioarekin lotutako lanetan, nola iritsi diran beste gauza hartzantzan, euskara munduan implikazioa. Eta hori ulertzeko, ulertu behar da frantziskotarren espiritualtasun hori. Beregintzako aipatzen da anaidia oso garrantzitsua da, eta beregintzako anaidia da konbentua, anaidia da inguruan daukaten guztia. Berein harreman naturala da inguruarekin eta horrek eraman ditu herriarekin lotura zuzen hori eukitzera, eta harreman zuzen hori daukazun aurrian, jabetzen zera garai bakoitzean zer eskatzen duen herriak, zer behar dauden, hor implikatu egin dira era natural batetan, uztartu dituzte tradizioa eta modernitatea, bere tradizio horretatik, baina izan dira punteroak gauza askotan, eta momentu batzutan revoluzionario ere bai esango nuke, eta horrek sortu die bere barrura begirare askotan talka, gatazkak eta momentu desatxe egin, eta hori ere jasotzen du dokumentalak. Niretzat arantzazu da bila dabiltzarentzat gune bat eta zerbait aurkitzen da leku bat ere, bai, ez da. Fedean bilatzen duenarentzat gune nahi uste egokia dela, gaurkotua. Artean bilatzen duenarentzat artea nahi gaina dauka, naturan bilatzen duenarentzat bilagune bat da. Arantzazun konkretun daude 19 braille. Baina gure media, gauzak danak esan behar dira, 18 urte da. Gu gaur egun kultura munduan egiten duguna da, aldeguna ondoan egon da lagundu. Gu geuk arantzazun euskaren alde eta artearen alde asko eginda, garaia egiten tokatu zian olako personajea, Gandiaga bat. Duai bat izan zen, Bilasante bat. Gaur Bilasante eta Gandiaga eta Pello Zabala eta joan zidan zoritxarrez. Odan gu geuk, nik uste egiaz esan behar duguna da, kultura munduan da euskara munduan seiatzen gara aldeik eta euskaldunena izaten da euskara lantzen da eskaintzen, gu geuk ez dugu sujetu hori momentu honetan hor lantzeko eta indartzeko. Lagundu, ondoan egon, daukaguna plazaratu, kaleratu, hori da seiatzen gara bai. Amilubi lurra taupaka izena eman dio Biolurrek zestoan sortu nahi duen egitasmoari Amilubi baserria eta haren lurrak modu kolektiboan erostea du abiapuntu proiektuak eta helburua horiek agroekologiatik lantzea, herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten 450.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko eta herritarren eskura jarrituzte ekarpenak egiteko hainbat modu adi. Azken 30 urteetan 5.500 hektarea galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelai adina. Nekazaritza datuetan erreparatuz gero, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako populazioaren 1% bakarrik aritzen da nekazaritzan, eta datozen 10 urteetan erdi erreteratu egingo da. Urtez urte, nekazaldurrek eta baserritarrak abiadura onduten galtzen egia. Populazioaren 1% jarduten da nekazaritzan.
eta 10 urtetan, erdisa baino gehiago jubilaukoa. Testu inguru honetan sortu da Amilubi lurra taupaka proiektua, lurra ondasun kolektibo bilakatzeko helburuarekin. Gipuzkoan zestoako ira eta auzoan dagoen Amilubi baserrian eta bere lurretan ere nahi dute hazia. Biolur Gipuzkoako nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa sustatzen eta bultzatzen duen elkarteak baserri eta bere lurrak erosi nahi ditu herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten. Amilubiko lur emankorrak modu kolektiboan eskuratu eta babestuko ditugu. Lurra zaintzen duten nekazal eredu duinak lan aukera erreal bezala bultzatuko ditugu. Guretako osasuntsua eta ingurumenantzako onuragarria izango da gertuko eta kalidadezko elikadura sustatuko dugu. Zergatik Amilubi baserria? Amilubi 5 hektarea baso eta 4 hektarea belardi naturala eta nekazaritzarako lur saiaz osatzen da. Eta lur horiek meandro batean egoteak berezi egiten ditu, eta ondare hau kalitatezko elikagaiak sortzeko eta babesteko aukeratzen bilatzen dute. Proiektu aurrera eramateko 390.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko, eta herritarren eskura jarri dituzte ekarpenak egiteko hainbat modu. Webgunean zehaztu dituzte ekarpena egiteko era guztiak. Amilubi babestea, eusten gaituen lurra babestea da. Elikadura buru jabetzarako bidean lurrarekin errespetuzkoak diren laborantza proiektuak jarri nahi dituzte martxan Amilubin, formazioa eta nekazarien arteko saretzea sustatuz, eta nekazari berri gehiagoren bidelagun izanez. Finean Amilubik Euskal Herrian nekazaritza herriko eta iraunkorra eraikitzen parte hartu nahi du. Amilubin taupaka hasi da lurra. Zuen laguntzari esker lortuko dugu. Amilubi lurra taupaka! Amilubi bezalako proiektu bat abiatzeko arrazoiak ez dira falta. Datuei erreparatuz azken 30 urteetan 5.500 hektarea galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelai adina. Bestalde Euskal Autonomia Erkidegoko populazioaren 1% besterik ez da aritzen nekazaritzan eta datozen 10 urteetan erdia erretiratu egingo da. Bada gaian gehiago sakontzeko eta emakume nekazariak izpide izan da Leire Milikua saiak eragiarekin izan gara. 43 emakume laborari elkarrezedatu ditu euren egoera aztertzeko eta emakume nekazarien parte hartzea ikertzeko. Liburu batean jaso ditu xetasun denak, lur gainean, itzal azpian, liburuan hain justu ere ikustezagun. Liburuaren izenburuak erantzuten die 2 atalei, gero badago 3. bat ere, baina lur gainean horretan nik bilatzen dudana da leiho bat eraikitzea, eta leiho horretan irakurlea oso toki zehatz baten jartzea. Eta horretarako bildu ditut aipu referentzia eta baita datu desente, niri agian begirada aldatzeko deigarri suertatu zaizkidanak, eta niretzat arreta ditzen duen datu bat izaten da eunekoena, azalera biztanleriaren arteko harremana. Adibidez, EAen nola azaleraren 88% landa eremua kontsideratzen den, baina bertan bizien biztanleria osoaren 11%, eta alderantziz, nola gainerako 12% horrek jasotzen duen biztanleriaren ia 80%. Orduan, bi datu horiek gain jartzen baditugu, azkenean argazki oso esanguratsu bat da, ez? Guk, gehienok, nondik begiratzen dugun landa eremua, eta gero horri erantzuten diete baita politikek, zerbitzuek, eta horratzetik datorrena. Eta gero beste kontu bat, iruditzen zaidala nabarmena ero da, nola gure iruditerian lotzen dugun landa eremuan nekazaritza jarduerarekin, eta hori datuetara ekartzen badugu, adibidez EAeko datuekin jarraituz, gaur egun, bertan lan ordaindua duten emakumeen 75%ak zerbitzuen eremuan egiten du lan, eta lotuta nekazaritzarekin harremana hori, gaur egun, landa eremuan biziren emakumeen 58%ik ez dauka harremanik nekazaritza jarduerarekin. 130%ek dauka autokontsumorako, eta 12% da soilik bere diru sarreren gehiengoa zati bat edo hortik jasotzen duena. Liburuaren erdiko atal horretan, itzala azpian deitzen dena, lehenengo atalean sortutako leiho horri gehitzen diogu bozgorailua, eta hau ere asko gustatzen zaitza azkenean bozgorailu funtzioa dauka. Ekartzen ditu emakume protagonista horien ahotsak, eta horiek arilkatzen dira
nik ekartzen ditut bestelako datu referentziak eta baina beti horri markoa emateko. Eta iruditzen zait, sortzen dela alako bidai bat, ez? Atalaren amaieran, ulertarazten diguna pixkat zein den beraien egoera erabakiguneetan. Ulertuta, testu inguru jakin baten kokatzen dela. Eta sistema jakin baten. Orduan, hor, ez dakit oso esanguratzua iruditu zitzaidan bere garaian, duela 20 urte baino gehiago ponentzia baten, Maria Ascension Millanek esan zuen. Badirela, bere ustez, 3 arrazoi nagusi, zergaitik emakumeak erabakigune horietan ez ziren egoten. Osea, sektorea maskulinizatu bezala irudikatzen da, zergaitik, ez? Eta orduan, berak ematen zituen 3 arrazoi. Eta lehenengokoa zen, bai jendartean eta bai emakumeak beraien burua profesionaltzat ikusten ez zutela. Gero, bigarrena da, lanpilaketa itzela, bai etxeko lanak, zaintza lanak, landa eremuak baditu egitura asko ezaugarri batzuk, ezin da konparatu herrigune batekin dauden zerbitzuak adibidez. Eta, gauza guzti horiek ere, azkenean denbora kentzen dute, energia kentzen dute, parte hartzeako denbora eta energia behar dira. Eta 3. berak aipatzen du, neurri txikiagoan bada ere, erakunden beraien hermetismoa aipatzen du berak, ez? Liburua oinarritzen da, ikerketa sakonago baten, da bertan 43 emakumeren testigantza jasotzen ditut. Eta banaka elkarrizketatutako emakumeek gehienak bat datoz hori, sektorea irudikatu dela eremu maskulinizatu bat bezala, gizonak izan direla ordezkaritzara, feriara eta tratura joan direnak, eta emakumeak gelditu dira, atzean, etxean, ero itzalean, ez? Eta gaituko nioke feriara eta tratura gizonezkoak, baina adibidez hemen jasotzen zen azokara emakumezkoak, ez? Osea, hor, badaude hainbat hierarkia. Eta orduan, kontu horretara bueltatuz, elkarteak ez dira betidanik sortu, ez? Eta sortzen diren momentu horretan, ordezkaritza eremuak okupatzen dituzten horiek sortzen dituzte. Beraien neurrira, logiko. Eta orduan zer gertatzen da? Oraindik ere neurri hori oso vigente dagoela. Eta orduan, hortik eta kanporako guztia, ez, adibidez, izan emakumea, izan gaztea, izan bestelako ertz guzti horiek, ez daukate traje horretan kabidarik. Badaude gauzak aldatzen, baina gelitzen da. Landa eremuko emakumeen, nekazari emakumeen, beraien parte hartzearen, beraien ongizate, biziraute, ezin da mugatu beraien gana bakarrik. Ezin da izan beraiek badituzten lanzama askotarikoak ardura bat eta bestea, eta gainera egon behar izatea, ez dakit, borrokatzen presio duinen gaitik, administrazioekin ez dakit zer gaitik, hor azkenean behar dute guztien babesa. Eta nik esaten dut, ez dugula zertan denok izan nekazari, baina bai izan gaitezke eta izan behar dugu nekazari babesle. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atariaren izan eta bihar arte.